ze giroa, Liberté, égalité, fraternité. Gauza pila bat dakartzagu. Hortxe, hortxe. Japarra dezuzu de la fuente, koldo soret, kaixo, ongietorriak. Bueno, lehenik eta behin, hau ez da programa roxa bat, baina nola hainbeste urte elkarrekin eta oraindik hain ongi? Koldito pazientzia handikoa da. Guztetai da la sekretu handiena. Ez, ondo moldatzea. Bai, lanean eta bai ondo pasatzen dugu, baita ere, oso garrantzitsua hori. Pazientzia handikoa gea, nik uste hori ere txantxetan esan dugu, Baina egiten du, ez da? Bai. 2012an lehen aldi izan Donosti ingurun, urte batzu pasa dira, eta aurrera, topera. Bai, egia esan konturatu gabeko zerbait izan da. Konturatu geanerako 10 urte pasa dira. Eta ja laudiska egin ditugu, osorik, EP-ak, singleak, bueno, hor gabiltza gelditu gabe. Gure guanteran edo gure furgonetan aurkitu daitezke badenetarik. Bideo paroa eta orain jarraitzen dezue, orain zuen azken lana, goazen ikustera hauxe, amare. Hauxe zuen azken lana, nolako izan da, honen sorkuntza? Bueno, azkeneko kontzertua eman genuen urrian, Mexikon, Ciudad de Mexikon, eta, bueno, hilabete batzuk hartu ditugu pixka bate zuzenekoetatik eta deskantsuan, eta esan genuen, ja sorkuntza prozesuan sartu gainean. Kolidok ezak igelirik egoten, orduan kontzerturik ez badago, kantuak egiten hasten da. Hola automatiko eta, bueno, egia esan beti jotzen jarraitzeko kantu berriak eukitzea asko eskertzea. Bestela gure aspertutegea gure kantuekin eta... Mexiko kutxun dezu,
Mexiko kutxun dezuen, Mexiko kikutu zaitue, beste musika latinoa, kumbiak eta, zinek esango luke, Euskal Herrian nola uztartzen dan, roka kumbiarekin tope, dantzatu behar dugu, gehiago hori ere egia da. Bai, ze gutxiago ezin. Imposiblea da. Eta orduan Mexiko kutzi dizue poso handia. Bai, bueno, hasi lehenengo aldia hon ginela, nik uste 2015-16an. Bai, Mexikali eta... Bai. Hor, hombre, oso erresa da, karo, igual beste leku batzutan, hizkuntza bretxa hori dago, baina mexikanoekin, erderaz, gazteleraz oso ondo egiten dugu, orduan oso erresa aldatze geha beraiekin. Eta, bueno, junginen lehenengo aldian jaginen ditun horrelako lagunak, bueno, benetako lagunak bihurtu dianak azkenean urteekin. Eta, bueno, haiek ikusteko gogoakin ibiltze geha, eta errexe edo egite zaigu kontzertua lortzea. Bai. Kontzertuak lortzez ari zeatela, behin baino gehiagotan irakurri dizut, ez da, eta pandemia ostean akaso gehiago, ez da, pixka bat hemen lausotu dela egoera, kontzertuak, zailagoa, osea, askotan deitze zaituela gehiago, akaso, kontzertuak emateko, kanpotik, Euskal Herritik kanpo, hemendik baino, gehiago joten zeatela Espainia aldera edo Mexiko aldera edo, Euskal Herrira berta baino. Bai, egia esan zerbait kuriosoa. Misterioa da guretzat. Misterioa da, bai. Espainiatik asko ditzen digute eta asko juten gera jotzea. Euskal Herrian ere jotzen dugu, baina, bueno, abian nahiago genuke, gehiago... Pixka gehiago jotzea, bai. Etxean logitea, ondo... Gauza garra da. Baina, bueno, beste aldetik ezin kejatu, egia esan Galiziara edo Valentziara edo Madrida edo Barcelonara juten gehan beti jendea dago. Eta hori baita ere eskertzeko bada. Euskeraz kantatuta gainera, ez? Bai, hori da. Horba ere bretxa ez da ekinen? Ikerketa lan honi esker jakin dugu Sito Millankoren herrian ere bigarren aldiz edo auskalo zemagarren aldiz jotuko dutela, baina Euskal Herrian ze pasatzen da. Niña Koiote eta Txiko Tornadotarrak gehiagotan ikusiko alditugu Euskal eszenatokietan ziur gara baiet. Baina izue, goazen arakatzera hemerotekan gauzatxo batzuk aurkitu ditugula. Me voy a lanzar a la piscina. Izan ere, erreferentziazko musika taldea, euskaraz abesten dutenak, euskarazko sorkuntzak badirudi Espainiako estatuan, harrera ona izan duela, baina zer nola ikusten dute hango kazetari edota Mad Cool bezalako festivaletako adituek? Hoy estáis aquí en Madrid, en el Mad Cool. Yo creo que eso es necesario, ¿no? No quedarse encerrado en casa y demostrar lo que haces por todos los lugares posibles, ¿no? Sí, la verdad es que no solo nos hemos movido en España, sino hemos estado con el último disco, hemos estado en Japón, en Estados Unidos, en Chile, en México, por todo el mundo. Al final cantamos en euskera, ¿no? Que era normalmente... Pues no te esperas igual tan buena aceptación por ahí, pero bueno, estamos demostrando que el rock no entiende ni de idiomas, ni de fronteras y está guay. Yo creo que el euskera se merece viajar un poco también. Siempre lo he dicho, si muchas veces vamos
a conciertos, a festivales, a ver a bandas que cantan en inglés y me voy a lanzar a la piscina. El 60 o el 70% de las veces la gente no sabe qué está escuchando y simplemente es la emoción de la música. ¿Por qué no va a pasar también? En este caso con el euskera, ¿no? Bueno, iba ikusten duzue zer nolako ikusmoldea euskarari dagokiona, ezta? Zenbaitzuk aitortzen dutelako gaztelania soilik dakitela ingelesez ere ez dakitelako. Beraz, lasai, euskaraz sortzeagatik arazorik ez izan, ingelesez ekoitzitako ere ez baita ulertzen zenbaitzuren ikuspegitik. Tira, gaurko hemerotekako arakatze ikerketa honen helburua izan da, euskaraz sortuta mundu osoa zeharkatzeko erronka bakarrik ez arrakastaz zeharkatu dituztela. Dagoeneko 100 estenatoki milaka lagun egin dituzte honezkero, bidai agentzia bat antolatzeko moduko baliabideak badauzkate honezkero hauek, eta entzun duzuen Mexikoren ikutua bakarrik ez Japoniara joateare oso gustoko dute, eta aizue euskararekin mundu osora, aizue inolako konplexurik gabe eta harago joan da gainera, ez? Arrakasta hori lortzera noski baietz. Onaino, gaurko Ikil Doktorea. Bale, eta ikusi dugu Ikil Doktorean euskararen kontuarekin ere zelkarriz eta zenbat anekdota izango dituzuen, zenbat gauza. Badakizu beti hemen hasieran ibiltzeko kamarak on jarri baino lehen, zenbat anekdota ikusten ditugu kazetari honek, ja bota zizkitzen, holako zenbat entrevista egin dituzue, zenbat galdera, hola politia egite dituzuena, Hombre, galdera inozoak erantzuteko praktika ere hartu azkenean. Eskerrik asko. Gustoko ditugu galdera inozoak, egia esan bai. Zeola ematigu erantzun inozoak emateko aukera, eta oso erantzun inozo zalea gea argi dago. Badakizuen musika zuzenean saioa daukau. Gutxitan agertu zeatea Maikan eta oso gutxitan emititu dugu gaineran, baina musika zuzenean kojo gure launak. Hauxe, hitzbitan zuen ingurun, a ber, hazen ikusten. Gustoko nazaki, baina oso gustokoa dudan bat anestesia. Nik dut aukeratuko dut. Gehien entzun dudana bizitzan uste Led Zeppelinen laugarrena. Baina gehien aldatu diana bizitzan eri Minako Jotita Txiko Tornadoren lehengoa. Neri, zaila iruditzen zait galdera hau, bizka asko dauzkat, baina aukeratuko dut Rage Against the Machinen Evil Empire. Esango dut Niko Etxarten Eskualerri rock'n'rollen. Temazo. Nik no katezismo katolikoren Odio la Velocidad. Ahora, beti grazien dian bada izi den It's a long way to the top if you wanna rock and roll. Alegia, bide luzia dela tontorreaino rock and rolla nahi badezu. Anestesiaren bere burua atxilotzen duen animali bakarra gara. Animali bakarra. Hola, mundu mailan orokorrian asko gustatzen zait Cindy Blackman. Eta hola, gertu dazkadanen artean Arturo Zumalabe NCC-koa. Nere kasuan izango litzake Jimi Hendrix, bai ahotsaldetik eta bai gitarra jotzen ere. Denetarik, segun noiz nola, baina gustoko txean viniloa eta ibilgailutan faltan botatzet lehengo kaset sistema. Nere kasuan viniloa izango litzake gehien gustoko dudana, baina iruditzen zait formatu guztik daukatela azkenean bere xarma, ez? Bai CD-ak, bai kaseteak ere. Eta bai, MP3-an batzutan baita ere komodoa entzutea. Leku konkretu bat baino gehiago, edozein zulo txiki
jendian presioa dakana, edo leku handi bat jendian presioa dakana, bai. Ba, ni gaztetxe petatu eta izerritxu batean. Hori da gustoko dudana. Ba, nik uste gauza bera, lekua baino giroa. Giro potentea dagoen edozein leku. Ba, niretzat baita ere, leku berezi bat, oza, leku konkretu bat esan beharrean, nahiago dut leku soinu ona daukan leku batean eta giro ona dagoen leku batean. Kostatu zait asko bakarra aukeratzea. Eta orduan, bueno, hola oso gaztetan ikusi nun Rage Against the Machine zezen plazan, zezen usaiarekin eta izan zen abostia. Geroago ikusi nun The Cramps azkena festival batean eta flipa bat izan zen, bai. Eta hola azken urteetan sorpresa handiena Kadabar ikusi nunean, gainera azken arrokeko eszenatokiko albotik, gure egun berean jotzutenean. Eta hori, azken urtetakoa. Ba, niretzako The Prodigy, La Casilla, Bilbon. Kriston kontzertua izan zen, eta kristona pasaren nuen. Erosi nuen kasetean Borreroak baditu milaka aurpegi. Ez daki, hasiera bat, ze hortikan aurrera hasi nintzen erosten diskapila bat, oraindikan ez neukan bizio horikola, eta orduan ere diru ia guztia gastatzen nuen diskatan. Ba, bai, nire kasualidadea da, baina erosi nuen Negu Gorriaken lehenengoa, viniloan, bai. Ba, nik 13-14 urte nituen, horatzen ez gainera hortan ondartzara jo nintzen. Vinilo erosi nuen da ondartzara jo nintzen viniloarekin. Eta hortik, ba, bueno, diskoari buelta eta buelta. Ba, nik egia esan azken aldin ez dut disko gehiagirik erosten, koldok asko erosten ditulako. Orduan, ba, pixkat, putre izan naiz. Baina azkeneko erosi nuen Rukularen diskografia pendiente nuen eta kontzertu batean zizkaten diska guzti. Kostatu zitzaidan patzia, baina lortu dut. Bai, azkenekoa erosi nuena izan zen viniloan Zutagarren jaiotze basardia. Lehenagotik nuen CD-an eta bueno, bastardoan topera entzundako diskoa da eta viniloan izan bat nuen. Hori izan zen. Eta esan dakoa, orain esan dugu Euskal Herrian akaso gutxiago, zailago hemen kontzertuk ematea, baina ematen dituzuenean, badakizue beti erantzuna zein izaten dan, estiman zaituztelako hemen publikoak. Pandemia, zuentzatetzen errexea izan, pandemian etxean ere ikusi zintuztegun gauzatxoak egiten, grabatzen, eta zenbat artistek egin behar izan zenuten horrelako zezer bizirauteko, ez zoratzeko? Ba, bai, egia esan, bai, gaina, justo guk egin genuenean, etxetik, Amaika telebistan botatzen dut. Behin bakarrik. Behin bakarrik. Behin 100 bat, eta? Eta jende guztia ari izan, bueno, taldeak eta abeslariak holako kantu akustikoak egiten eta horrela. Eta gu esan genuen, guk egin barragu elektrikoa. Baina genuen maxi elektriko, zen normalean bateria akustikoa jotzen dut. Bizilagunek maite zaituzete, ez da hori lehenengo hau. Bizilagun, itzen genuen, azikoarekin itzen genuen, esan genion, inbar genula kontzertu bat etxetik, eta ikusi nahi bat zuen, konektatzeko, zera. Entzuteko ez zuen behar, baina ikusteko bai.
baina zenba denbora, probak egiten egon ginen, zenba denbora moratzate olako traia sartzen da. Bueno, ordu berditxo bat hola eta. Bueno, esperientzia polita izan zen. Pandemia zemoz, gogortu egin zaituzte edo proba fuertia izan da edo zer? Bueno, egia esan lehenengo zatia oso ondo sartu zitzaigun, siesta botatzen eta ibili ginean, aspaldiko partez. Egia esan, bai. Eta gero ja bai, bueno, hasi ginela, jotze genuen etxia, baina volumena faltan botatzen hasi ginean. Orduan atera zitzaigun aukera, hori bai, 11 atera da, pare bat zientaldiz. Dokan jotzeko aukera, instrumentokin, eta hori izan zen pasada bat. Gozamena izan zen. Hori volumena, ez ginen konturatzen ze punturaino botatzen genuen hori faltan. Eta orain norantz zoazte, 10 ikusi dugu zatitxoan, gero izango dugu aukera gehiago ikusteko, norantz zoazte? Norantz fizikoki edo mentalki? Dena, neska. Ikuset batzutan bibidetatik juten da, baina batzutan elkarrekin ere. Printzipioz hasten geha Asturiasen, baina bai goaz Valentzia, Castellón, Zaragoza, Logroño, Galizia, Madrid, Barcelona, Repsolikoak pospozia de gurekin. Bai, eza? Bai. Gasolina gastatu eta gastatu. Gasolinera pospozia. Bai, Murtziara baita ere bagoaz. Ja, hoi ikeragarria da, botatako zerrenda hortan eta Euskal Herrian espero dugu izatea baten bat. Aizu, serio? Ezta? Baina azken galderetan, mundu zabalean Mexiko aipatu dugu, baina gogoku duzuen eszenatokiren bat edo zapore berezi utzi zuena, egia da, Japoniatik etorri izan zaretenetan, beti, ez dakit, bidai astral bat ematen du Japoniara joateak. Bueno, hori adibide bezala bota dut, baina badaukazue baten bat bereziki berriz itzuliko zaretelako, edo berriz itzulineko zenuketelako, edo bihotzean dara mazuelako. Txilen nik adibidez hori zapen oso ona dukat. Beti harrera oso ona izan dugu, Txilen ere. Eta... Bi aukera zen, talde bat edo bidaia agentzi bat. Orduan, Cancunen beti gustora egitea, sal. Cancungo irudiak ikusi ditu gainera, ez dira edonolakoak, Mexiko zabala delako. Baina ez direnez bereziki guzti, orain bai guzti beharko duzuela. Euskal Herrian nora joango zinakete udara honetan? Eta ez esan San Ferminak, edo bai. San Ferminak ere, Aurten gainera maiak etokiz aldatu du, Foruen plazatik Gaztelu plazara. Bai, Euskal Herrian noa joan ez dakit, ni azken arroken jogen uneko zoritzapen politeak eta adibidez. Baina, bueno, ez dakit, Oñatiko gaztetxea pasada bat ere. Gaztetxeak egia esan oso guztoko. Iparraldean ebai oso gustora ibiltzea egia esan beti. Normalean, iparraldetik handitze egutenean, planaz izaten da. Areto txikiak ez gainera, gaztetxeak aipatu dituzue, areto txikiak gertutasun horrek indarra ematen du, ezta? Eszenatoki handiek, azkenean publikoa pixat urrun gelitzen da, edo gaztetxeko berotasun hori daukate, ez? Eta espero ezagun, ezakit, neguan gaztetxe biratxo bat egitea gustuko genuke. Esperoan egongo gara, zuekin batera egongo gara, Oñatiko gaztetxean ikusiko gara. Zosi bai ez ziur bai, ez? Zue bai suerte Oñatiko gaztetxekoan. Hemen ja, badaukaze, hor dago gotata. Bikote, plazerra, beti bezala zuekin egotea, lan bikaina, 10 gehiago batan entzun dugu noski nola ez. Eta eskerrik asko, eta ibilbide luzea, pazientziakin jarraitu. Ibilbide luzea! Benetan plazer bat zertelako, jarraitu urte askoz. Eskerrik asko. Esker.
100 ans. On s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite. La retraite. La retraite. Bada giro edo ez da giro. Ez dakit ere nola esan, miren, Maider, kaixo. Kaixo. Bada, sutan dabiltza, zentzu guztietan, ez da, akaso? Bai, esaten zuten argien iria, Paris argien iria, inoiz baina argitsuago dagoela, ez, 300 gehiago sute txiki edo sortuak zeudela, ez, erdikaldean eta horrela, eta ikusgarria da, baina deigarriena da, hori ez, jendeak nola bizkar ematen dion, ez, gertatzen ari dan horri, ez, eta hori bat arraza batean zerbait hartzen nola dauden, hori gertatzen ari den bitartean, eurekin ez bali joa bezala, ez? Eurei eragingo ez balie bezala, jubilazioa edo erretretaren atzerapen horrek, ez? Zenbateraino egiten dugun hori gizartean, ez? Arazoi ez begiratu eta gure mundu txiki horretan jarraitu. Guri tokatuko ez balitzaigu bezala, ez da? Baina tokatzen zaigu eta ikusten ari gara, ez da? Eta ez dakite sentsazio hori, ez da? Edo egunez egun berotzen, krispatzen, asarretzen ikusten ditugu ja adinguzitako jende guztiak kalea, badira ere, kafea hartzen geratzen direnak hor, baina jendea haserre orokorrean Maider. Bai, esan ez guri ere tokatuko zaigu hain guri, Baionan dauden euskal herritarrak, Hendaian bizi diren euskal herritarrak, Donibane Garatzen bizi diren euskal herritarrak ere hortan dabiltzala, ez? 62 urtetik 64 urtera aldatzea proposatu edo inposatu nahi du hobe esan da. Macronek, eta nik uste dut naiz eta kafe hartze, lekuzkan konpoko kafe hartze horiek badauden, uste dut deigarria izaten ari dela ze mobilizazio gaitasun ikusten ari gean Frantziako estatuan eta Euskal Herrian ere. Aste hontan 10. eguna izango da segidako protestetan eta jarraitzea aurre ikusten da, ez? Astea bukatzen denerako ja 2 aste izango dira protestan hasi zirela, Parisen 300 edo 100 sute txiki eta Ipar Euskal Herrian hainbat ekintza eta horien artean autopistaren blokatzea, aireportura ere, Miarritzeko aireportura sartu dira, bai labekoak eta baita indar sindikalekoek, esanet batzutan urrutik uste dugula, baina oso gure... Maider, batzutan ez dugu pixkaten bidiz behidatzen, agian ere kasua da, baina zuk ondo esan duzu bezala Ipar Euskal Herrian hementxe, Baionan, ziburun berdin zait, ze mobilizazio, ze mugimendu dagoen herritarren aldetik, akaso hegoaldean hemen ikusten ez duguna? Bai, ni ez dakit kultura politikoa da, edo lehen pentsatzen ari nintzen ez, zen nolako erreforma batekin konparatu daiteken adibidez hegoaldean Espainiaren legediaren menpe gaudenean zerrekin konparatu dezakegun eta zertan mobilizatu da adibidez Estatu Espainoleko gizartea horren beste, ez? Ez da duela hainbeste jaka horien eta gasolinaren garestitzearen eta protestak, ez? Frantzia baduka nolabait errestasun hori kalera ateratzearena. Kasu hontan gaina, Macronek egin nahi duna da aldatu nahi du konstituzioko artikulu bat, eta hain zuzen ere orain auzitegi konstituzionalean edo
eztabaidan ari dira nolabait, ea Macronek egin nahi duna legezkoa den ala ez, eta da boto parlamentarioaren bidez onartzezian orain arte lege edo erreformak, eta orain berak nahi du nolabait dekretuz, gu hortara ohituago gaude, dekretuz funtzionatzera, eta nik uste badala nolabait aipatzen dena edo, ezkerrak leporatzen diona Macroni Frantzian da demokraziaren gainbera baterako bidea irekitzen ari dela. Eta horretik analista batzuko hartarazten dute makronismoa iritsiko dan bere legealdia egitera, ala ez, ala hor kolokan dagoen edo, bueno, hortxe ez dela hainbeste erretretaren erreforma ere bai, baina auzitan jarriko ditu sakoneko beste hainbat. Sakoneko beste gauza, eta agian esan duzuna, ez da hemen kultura politikoa edo estatu Espainiarrean kultura politikoa ohituagoak gaude dekretuetara. Esan duzu makronismoa Bastilean, badakizu ez da garai baten monarkiarekin gertatu zena, bueno, en fin, bigarren iraultza frantsesa omen dator ere diote batzuk. Eta hortxe irudia ikusi duguna, jendea zutan, Maiderrek ondo esaten zuen bezala, agian ez da erretretaren auzia bakarrik, ez da, agian da gainbera hori edo... Bai, azkenean bada eskubide demokratikoen eta gizarte bezala ditugun eskubideen atzerakada handi bat Europa osoan ematen ari dana eta asimilatzen ari gerena oso jarrera beldurgarriarekin, ez? Alegiz, ez dago beste biderik, ez? Osea, Macronek eraman du gaia hau eta ikusi arren zenbaterainoko erantzuna dagoen kalean aurrera egin du, esan du bai, asarratuko zerate, baina ez du eraginik edukiko, ez? Ez dago bestelako alternatibarek. Horrek esnatu arazi beharko liguke, ez? Zenbaterainoko menpekotasuna sortzen ari diran, ez? Bai, egia da protestak izugarri indartsuak direla, enbidia emateko moduko protestak izan daitezkela eta horrela, baina badago sistema bat bere burua etengabe bersortzen duena eta badakiena, bai, negar egingo duzue, kasketak harrapatuko dituzue, baina egokituko zerate, ohituko zerate ontara ere. Eta hori da beldurra ematen duena, ez Macronek orain momentu honetan eragin nahi dituen aldaketak, baizik sistema berak, esaten genuen pandemia garaian, gizarte hobea aterako ginela, eta zenbateraino berriz ere berrasmatu den eta normaltzat ematen ditugun eskubide galera izugarriak. Zenbateraino gezurra esaten dizkiguten, eta bueno, gure ongizatearen neurria jartzen dugu Netflix badugun, horrelako kontuetan, eta ez benetako gizarte premiak asetuta dauden edo ez. Horregatik esaten niretzako terrazarena edo zeinei gertatu daiteke, ez? Egotea zu lagun artean eta aldamenekoa protestan eta jabeture ez egotea, baina oso adierazgarria da. Lortzen ari dira. Nolapait gizartea domestikatuta daukate. Batzuk protestan aterako dira, baina hauteskundeak iritsiko dira eta ez du eraginik edukiko. Eta hori dakite, eta horrek ematen du beldurra batez ere. Zentzurretan edo nola ere, miren, aipamen bat egitearen, interesgarria da, akaso Hego Euskal Herritik, oraindik ere asko daukagulako formatzeko, ikasteko eta benetan erretreta erreforma honi dagozkion muin horiek behar bezala mamitzeko, ezta? Akaso ez da behar bezala analizatzen ari erreforma honen atzean dagoena edo behintzat kaleak sutan jarriarazi dituena. Uste dugulako klase sozial guztiei berdin eragiten dien erreforma bat delako eta ez da hain zuzen ere hori egoera, B mailako klasei zuzenean eragiten dien erreforma delako. Beraz, horrek izan dezake azalpena, nola klase batzutako jendea normaltasun baten baitan dagoen ondoan barrikada bat izan da ere, eta aldiz kalean dabiltzanak hain zuzen ere sindikatuetan gehien antolatuta dauden esan dezagun B mailakoagoak diren klasetako langileak eta hiritarrak direla, ezta? Akaso datu hori bada helduleku interesgarri bat datozen hilabetetan ere Frantzian gertatuko denari begira. Eta aipu txiki bat. Krisi diplomatikoa halakoa da, ze Erresuma Batuak egitekoa zuen bisita ofiziala bera ere bertan bera geratu dela. Hau da, Macronek aurreikusita batzeukan koroa britainiarrarekin goi mailako bilera edo gailurra,
eta gailur hori bertan bera geratu da. Hori ere aintzat hartzeko datua bada. Ez da orain plaza, akaso eroso egia Europa mailan Frantzian dagoena. Esaten zenutena, beste datuak, eta adinarena, retretaren adinarena 74 urte izatea, beste atera dituzte datu batzuk ere, esaten hilkortasun tasaren korrelazioa ateraz, pobreenak direnak, ondo esan duzuna, arrakala hori, evidentemente, beti bezala pobreenen hartan ikusiko da, ez dire iritsiko ez da, garai batean ez dire iritsiko 74 urte betetzera ere gauzak horrela joan da, eta ez dute erretreta hori kobratzeko aukera ere izango. Ondorio, zor badira oso gauza eskaxak, eta... Alare gabe bitartean, Hego Euskal Herrian, erderaz, espainolezak egunok, entzuran izan dugu Aznar esaten egun hauetan, 70 urtera luza daitekeela lan jarduera, beraz. Horre ere esan ez asko ikasteko eta badazkago erreferenteak. Eta gu ari gera Espainiar gobernuak ere aldatu zuen, jubilazioaren adina eta hori jasaten ari gera. Orain dela 8 urte jubilatzen zirenak, 75 urte betatzen zuten egunean jubilatzen ziren, eta hemen inor ez da adin horretan jubilatuko. Ni suerte pixka batekin 77ekin, eta zuek zoazte jakitera, ez? Osea, hori da, baina hori ez da bakarrik Frantzian edo Espainian gertatzen ari. Hori da, sistema kapitalistak erabaki duela, gehiegi bizitzen ari gerela, ongizate sistemak bizi iraupena luzatzen ari dela, eta orduan produktiboak denbora gehiagoan izan behar dugula. Hori erabaki dute, eta horri jartzera doaz, ez baldin badegu guztiok, toki guztietatik horren kontra egiten. Gehiago produzitu behar dugula, alegia. Hemen. Argi dagoena da, konstituzio batean alabestean Euskal Konstituzioare izan daiteke, etxe bizitza, pentsioak, osasun sistema publiko hori behar bezala itortzen ez bada, aldian aldiko agintari edota hegemonia ekonomikoen menpean izango dela guzti hau, beraz, Ipar Euskal Herrian oso agerian geratzen ari da, Hego Euskal Herrian akaso oraindik ere espabilatzeko badaukagu tartetxo bat, baina oro har guztiok harrapatuko gaituen olatua dela zalantzarik ez da. Eta beste kontu batekin, esan duzu leno, oinarrizko eskubideak, ez da? Eta elkartze eskubidea, adierazpen eskubidea, mobilizazio eskubidea, ez da? Berez oinarrizko eskubideak direnak. Badirudi azken aldi honetan, esaten ari gara, Frantziaz ari gara, baina nik uste orokortasun batean ere hitz egin dezakegula beste hainbat txokotan, ikusten ari gara mobilizazio eskubide horien aurrean poliziaren indarkeria, polizia nola oldartu zatzaien ikeragarria. Aujourd'hui et demain, on doit absolument lutter pour une gestion collective et démocratique de l'eau. Merci. Sachez que la loi ne vous oblige qu'à donner votre petite identité, c'est-à-dire nom, prénom, date et lieu de naissance, ainsi qu'une adresse, pas forcément votre domicile, mais une adresse. Et Azken finean berdin du, ezta? Zeinen aurka hauek kasu honetan ekologistak izan dira, baina datuak? Maider? Bai, egia da, protesten gorakada bezala polizia indarkeriaren espresioak, ez dut esango polizia indarkeriaren gorakada dagoenik, baizik eta bere adierazpideak badiala protesten intensidadaren desproportzional, baina nolabait horrez ikusten ditugu, orduan ikusten ditugu islatuta polizia gehiagikeriak. Hain justu protesta horietan herri oso txiki batean zan gaina, 200 zauritu zenbatu ahal izan dituzte antolatzaileek, horietatik 40 larri zaurituta eta horietako bat hilala bizi ospitalean, eta gauza bera asteburuan izandako protestetan ere erretrataren erreformaren arira kasu horretan ere bada beste bat hilala bizi dagoena.
Horretaz gain, azken asteetako polizia aktuazio gehiagizkoak ikertzeko 17 auzibide edo ireki dira, eta horrek adierazten du nolabait polizia Frantzian asko aipatzen den lelo bat da manifestazioetan tout le monde est la police. Mundu guztiak gorrotu du polizia. Orain uste gehitu diotela eta mundu guztia maite ditu suhiltzaileak. Suhiltzaileak ere protestetan eta hola badaude ez, eta nik uste horren adierazpen badala eukitzen ari diran indarkeriazko jokabidea. Are gehiago, aurreko astean Baionan izandako protestetan 4 atxilotu egon ziren, badakigu gaina protestan ari zian agaseatu zituztela, eta horren irudiak eta badaude, eta 4 horietatik batek epaiketa izango du uztailean. Beraz, protestak bai, baina errepresioa ere hundia. Hoxe, hitz egiteko izango dugu, ze ondo esan duen bezala Maiderrek 2 aste betetzera doazte, eta horrendik luzerako doa. Mirenek kontatu nahi dizula bere esperientzia, gas negarre gasarekin izandako esperientziren bat. Par baten kontatzen du, Orain bai, kontua da, ni Frankon garaian jaiotakoa nintzela eta pentsatzen duela Frantzia demokratikoa zela. Eta hango poliziak jatorrak zirela, eta epa, eta bonjour. Eta, denborak erakutsi dit, eta jabetu naiz ez dela horrela, niri tokatu zaidala zaldi gainean dijoan poliziaren aurrean korritzea Frantzian, eta Jon Antzaren gorpua aurkitu zutenean, Bordeleko ospitalearen atarian, gaseatu egin gintuztela gorpuzaren bila joan ginenak, beraz poliziak, txakurrak leku guztietan omen dijoaztean kautxi, poliziak leku guztietan horrela dabiltza, eta esaten dut, tamalez, orokorra da. Italian dagoeneko sartu dute lege egitasmo bat tortura delitua ez izateko bidea emango lukena. Beraz, erne toki guztietan dabiltzata. Eta badakizue, hauteskundeak datoz. Ez dakit noizbait jundiren, hauteskundeak, neskak, hauteskunde batean bizi gara murgilduta, miren. Bai, berriz hemen dira, bai. Badirudi kanpaina aspalditik dagoela martxan, baina ez orain iritsiko da. Bai, alaxe da. Maider, gogokin, ez da? Ni guzti zaizkit pilo bat, baina benetan, asko jarraitzea ditut inkesta guztik, entzute ditut elkarrizketak, da lehenengo urtea tokatzen zaitena urte asko eta geho han bertan egunen kazetari izan gabe edo segitu gabe, eta bai kanpotik lasai. Baina mono horrekin gogoa emateite hauteskunde egunen redakzioan azaltzeko, eta esateko, oiga, ze tokatzen zait. Orduan. Hauteskunde gau berezia indezakegu kolpez kolpen, beti dago aukera hori. Gehien bat zuri monoak entzeko, bai. Haizo kontuz, igual pentsatin barko dugu eta. Baina, honez denaz hitzeiteko eta zer, eta hauteskundeak, eta ez hauteskundeak, eta mila gauzen inguruan, noski, horretarako jeni daukagu. Eta kalera bidali dugu. Baina, puntu desberdinetara bidali dugu, ea jende desberdina aurkitze oten zuen. Eta jenik aurkitu beti. Laizter, udal eta foru hauteskundeak datoz. Horregaitzik jaitzi gara Donosti aldera, Donostiko auzo ezberdinetan jendeari galdetzeko, ea badakiten nortzuk aurkeztuko diren, edota nor bozkatuko ote duten.
politika hitz egiten ere, Maitasuna Garaie, beste behin. Ze polita, eta Jeni saiatu da horre, venga, elkartzeko! Ez zauden oso baina, baina, bueno, jende egia da, egian, akaso ez jakintasuna dago politikarien inguruan, zeintzuk dira hautagaiak, alderdi bakoitzekok, agian gehiago ezagutzen ditugu, ezakitu da, estatu mailakok edo lehenengo lerroko batzuk eta ez ditugu ezagutzen gure herritakoak, Maider? Eta aste honetan Twitterren irakurri dieten gauzetako bat da, inkesta, atera berri den inkestan, alderdi bakoitzak ze boto eukiko duen baino interesgarriago dela olako boto intentzioak eta hautagaiei emate zaizkien nota eta ze ezagutza dagoen hautagaiei buruz datu horietan zentratzea ez. Gerora egin nahi baldin baduzu hausnarketa bat zure alderdiak zergatik atera dituen boto gehiago edo gutxiago, horrek aukera ematen dizulako ere ezakit behintzat norabide bat edo zehazteko eta adibidez interesgarria da Gasteizen lehenengo 3 alderdietan EAJ, EH Bildu eta PSen 3 dira emakumeak, beraz aurre ikus daiteke Gasteizen emakume bat izango dela alkategai. EAJkoa esate baterako Beatriz Artolazabal da, ez? Onerako edo txarrerako, Eusko Jaurlaritzako gizarte gaietako sailburu izandakoa orain arte, eta atera dute, urtaranek nolabait azkeneko urteetan lortu duen izen horrekin konpetitu ahal izateko. Ez dakigu askotan ere fama hori onerako edo txarrerako dan. Donostiko PSeko alkate gaia egon zian primariak, ezakitu hain izena ez gogoratzen, nolan PSeko hautagaia. Emakume hori, neire etzaik ateratzen orain. Neon pensatzen odonekin batera lehiatu zana. Marisol Garmendia. Odon Elortzari aurkari aritu zaion ez da. Hori, eta Odon sobera ezaguna da ez, Donostian, eta nik adidez pentsatzen un Odonek irabaziko zula, nolabait badagolako EH Bilduk ere Juan Carlosen gana jodu atzera ez, ezagutzen dezun hori edo ezaguna den hori erresago iritsi daiteke herritarren gana, eta kasu honetan alderantziz izan zen ez, nik uste ezagutza badela Iruñan ere, Joseba Ziron berriro EH Bilduren alkategai, orduan uste ezagutza badala balio bat herritarrek kontuan hartzen dutena asko, kontua ezagutza hori zenbateraino dagoen baldintzatua motxila batekin. Horrek dugu ez da batek nola esatezan, baizea kalbo txikitxo hori, kalbo txikitxo hori hortik ibilizana. Azkenen, batzuetan iritzen zaizu, batez ere zu zaudenean inguru horretan, hausnartzen eta horrela iritzen zaizu, jende guztia horren biran dagoela, eta, gero realidadea da jende askori etzaiola inporta. Herri txikiagotan herri txikiagotan egia da hautagaiaren nondik norakoak gehiago ezagutze dituztela eta horrela, eta gehiago markatzen duela, baina handietan azkenean inertzia izugarriak daude. Ez dakit, ze alderdi magikoak, ze hautagai magiko aukeratu beharko luken Bilbon ez PNV-ko alkatea izateko aurkezten dula ere, aurkeztu dituzte nolapait, eztabaidagarriak izan daitezken hautagaiak eta Bilbon badakigu hola izango dela, edo Gernikan Gorroño zenbat urtetan izan da alkate, ordan ez du inporta zer siglekin dijoan bea izango da, horrelako batzuk badaude, baina azkenean inertziak daude, ez? Azkenean badago gizartean sektore bat gauzak aldatu nahi dituena, beste sektore bat esaten duena virgencita que me quede como estoy, eta orduan ez duna aldatu nahi eta gutxien aldatuko duen horren alde bozka emango duena, eta holako kontuak eragin gehiago dute, ez baldin bada momentu puntual batean sentimentu bat konektatzea lortzen duen zerrenda hautagaitza bat, ilusioa pizten duena eta horrela, baina bestela herri honetan inertziak agintzen dute, ez baldin bada herri txikietan elkarra asko ezagutzen dute eta behar bada aldatu daiteke. Eta gero, beste gauza bat nabarmendu behar dana da, ze gutxi ezagutzen ditugun batzar nagusiak. Nafarroan, Nafar gobernua eta legebiltzarra hautatuko dute, baina beste 3 herrialdeetan batzar nagusiak hautatzen dira eta ze gutxi ezagutzen ditugun, ez da horretaz apenas hitz egiten eta bada
aztertu beharrekoa, zeratik bada gure herrialdeetako ezaugarri nagusietako bat, kanpotik gehien miresten dutenetako bat, ez? Eta, bueno, ez da ezagutzen. Nik aipatu nukena, Mirenenari horretatik tiraka, berez eskolan ikasi beharko nukela errenta aitorpena zer den, nola egiten den eta gure sosak ze ogasunetara dijoazen eta ze bide egiten duten, ezta? Horre, hainbeste hitz egiten da egunotan, kasualitatea edo ez, kanpaina hasteke den honetan, ikusi dugulako, bapatean gaur goizen, esate baterako, entzun dut lurralde bus zerbitzuen garapena zein izango den, edota Bizkaian esate baterako autobide berri bat ordainpekoa izango dela metropolia ekidin eta Bizkaia azkarrago eta erosoago zeharkatzeko. Eta honela hainbat eta hainbat gauza, ez? Non bereizten den kanpaina kutsua daukaten gauzak eta zeintzuk diren kanpaina ekitaldi ofizialak. Uste dut benetako kanpaina ez dijoala ekitaldi horietan, ze bestela ikusiko duzue, hauteskunde tarte bereziak izango ditugula eta abar, baina kanpaina muinean beste joko zelai batzuetan dijoala. Eta Mirenek aipatu dizue, jendeak garbi ote du zer bozkatzen duen. Izan daiteke sigla, hautagaiak ezagutu ez, baina sigla bati emozioz, ohituraz, familia ohituraz, ala esan diotelako, bozka emango diola kolore bati, ala besteri, subiranista denari, edota unionista denari. Baina kasu honetan, alkateak, zinegotziak eta foru parlamentariak dira hautatuko direnak, eta akaso hori oraindik ere gehiago azaldu behar da, aukera bat izan daiteke, eskolan bertan jakitea bozka bakoitza ze hautatzeko dijoan, eta ze parlamentu klase dauzkagun, Euskal Herria oso aberatsa delako. Honekin bukatuko dut, baukakulako Gasteizko parlamentua eta bere organo exekutiboa Urkullurena, bai? Baina gero baditugu beste hainbat parlamentu, garrantzitsuena Iruñekoa. Eta horrekin batera, ogasunak dituztenak, horrek garrantzi edo maila berezia ematen digula, Gipuzkoakoa, Bizkaiakoa eta Arabakoa. Eta hori dira jokoan daudenak. Bai, eta gero bestalde, aprobetxatzeko prekanpaina, oraindik ez digutenean hainbesteko, ez? Zea ematen, egurra ematen propagandarekin eta horrela, gogoratzeko, aurrekoetan agindu dizkigutenak eta egin ez dituztenak, zenbatetan baizatu dute, ez legealdi honetan dator, eta iritsi ez direnak, eta gero etengabe gezurretan ditugu, orain bete dira 20 urte Irakeko gerrataz, eta gezurra esan ziguten aurpegira, eta inorrez da kaltetuta atera, errausgailu bat saldu ziguten non ez zuen kutsatuko erakutsi da, zenbateraino kutsatzen duen, gogoratu ditzagun, ez? Osa, gezurrak eta horrela, gure papertxoa betetzerakoan, zintzotasuna ere baliatu dezagun. Lehen Maiderrek aipatu digun aroa, oso gogotsu jarraituko duela kanpaina eta monoare badaukala. Hala ere galdera, ez zaizu edo ni neu naiz? Ez zaizu aspergarria egiten esan dut? Ez zaizu iruditzen oso tradizionala dela beste behin ere? Ez dut ikusten inora usartzen denik zerbait benetan, ez dakit, berritzailea. Goiti bera protokolo arauak ere, kanpaina bati dagozkion protokolo arauak hausten dituenak. Susmoa daukat, mundu mailan akaso zenbaitzuk hausi dituzela, baina beti eskuin muturra izan dela arauak hautsi dituena eta gainera asmo txarrez. Nik faltan botatzen dut, ez dakit, zerbait berritzaileagoa edo oso elizkoia iruditzen zait kanpaina eta horrela aurre ikusten dut, Nik ustet, nien hau aspertzen, igual klasika bat nahizelako, baina interesa debate guztiak ikusiko ditut, seguraski elkarrizketa guztiak irakurriko ditut, eta hor ja ingo ditugu kabalak hori ez da zaletasuna, hori bizioa da, hori bizioa da, ez beste hitzik jarri. Bai, ustet, batez ere, soek herri batzu, EAeko herri batzuetan, konkretuki Gipuzkoan esate baterako Lasarten, Eibarren, Irunen askoak ala jokoan, Nafarroan ere bai, inkluso ez bakarrik Nafarroko parlamentoan, baizik eta Iruñan ere bai, gaur irratian esate zuten berriz ere PSNek eukiko dula giltza, ez? Hasiron uste baino gorago dabilelako eta eskuina estatituta doan ez uste baino bajoago,
Eta gero, naiz eta Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuetan EAJ egon, eta batzar nagusietan Bizkaian eta Araban ez dian aurre ikusten aldaketa, Gipuzkoaren jokalekua ere hor dago, eta azkenen 4 urtez hiriek eduki dezaketen norabidetza dago mahai gainen, ez? Adibidez, Donostin depende, naiz eta Eneko Goiak errepikatu, depende zein dar korrelazio dagon gauza batzuk alda litezke, edo ez, jenik esango digunaren aritik. Eta nik uste hor, nola esan duzu, eraberritzeko edo aukera eta margen gutxi dagola. Uste beste hauteskunde batzuk agian gutxiago interesatzen zaizkigula, baina tokikoek oraindik ere hemen badutela pixua handia. Eta nik uste dut nobedadea justu gainea norabide okerrean egin direla, ez? Osea, nik ez nuen sekula pentsatuko ezker abertzalearen kanpaina kandidatuen aurpegiekin joango zela Estatu Batuetako hauteskundeen gixara, ez? Beti taldea ordezkatu du, mugimendua ordezkatu du, eta niri adibidez aldaketa norabide horretan izatea, bada berritzailea niri ez zait gustatzen. Naroa nik beti botako dut faltan Odon Elortzaren kanpaina elatuarekin ez duzu goratzen? Hori baizela berritzailea eta horre emakume horrek aipatu du ez, non dago gure burusoiltxo hau? Auzo abandonatutako Pasaialdeko Donostia, ez? Ahaztu hori goitik bera eraberritu eta 2 minutuko maiztasuna zuten autobusak. Hori marka da gero. Oie dira benetako kanpainak eta beste guztiak tonteriak dira. Jenny, berriro zurekin goaz kalera. Galdetu duzu maskoten ingurun dagozat, baina paso egingo dugu horta zure baimenarekin, Jenny. Eta galdetuko dugu hauteskundeak jokoan. Handik nora, esan duguna hautagai horiek, ze buruan ditugun batzuk jendeak ere bai. Lehenengo aldiz nire etxera jutia oso goga izan zen.
zati usainak eta osaintzitzuzu, hor dauz, eta lehenengo eguna gogorra izan zen. Konturatzen zaila zer dakasun da zer gertatu zaizun, baina zure eguneroko bizitzan, Urte asko kostatu zean. Kostau dira lortzea, baina azkenean, lortu dugu. Eta gauzak lortu egiten direla, badagoela lortzea. Baina, bai argi daukat, presoak espetxean jarraitzen duten bitartean, dispertsioaren aukera hori hor jarraitzen duela. Ikusten ari gara ere, 3. graduan dauden batzuk gradu erregresioak izaten ari dituztela, eta inoiz ez dakigula zer gertatu daitekeen. Frantziako zigorren baturena hori politikoek konpondu behar du, Jende asko gelditu zaigula baitare bidean hori egia da, istripuak baita barruan ere jende batek ezin izan du eraman urruntasun hori eta kanpoan ere bai. Hortxe ez da makala, zifra datua entzuten badugu, 34 urtetik gora jasan da herri honetan dispersioa, berez beti esan da bezala, mendekuz sortu zen dispertsio hori, ez da, 34 urte, eta oraintxe egunotan izan ditugu azken 5 Euskal Herriratzeak, batek esango luke, ez da, esan dezakegula amaitutzat, mandala dispersioa. Bai, nik aitortu behar dut oraindik ez dela banderola kendu, eta kostako zaidala kentzea, baina bai, Euskal Herrian ditugu. Orain etxera ekartzea falta da, eta bada garaia norbaitek aitortu dezan. Ez zuen inoiz gertatu behar. Maider? Hor badago xetasun bat edo badago detalle bat, eta da sakabaneketa eta urrunketa bukatu diala, bukatu aldan neurrian. Esan nahi dut, Espainiako estatuak baldintza batzuk emateitu eta baldintza horiek dira besteak beste Euskal Autonomia Erkidegoan espetxeak badaudela horren beste preso hartzeko, ez dugu aztu behar oraindik 100 piko Euskal preso badaudela, gatazkarekin lotuak. Frantziar estatuan daudenek aldiz ez daukate gertutasun hori, batzuk ron daude, beste batzuk lan emezanen jarraitzen dute, eta oraindik inbardia 300 kilometro pasa junda, 300 kilometro etorri orduan. Egia da, dispersio politika nolabait esango dugu bukatu dela, oraindik urruti dauden presoak badaude hala ere, nahi nun azpimarra hori badaz bada ere, eta lehen Mirentxineko gidari zenak erreportajean aipatu du kartzelan dauden bitartean aukera badago berriz ere urrunduak izateko. Hau izan da isilean egindan lanetako bat, nolabait Euskal kartzeletara hurbiltzea presoak, inork ez daki gobernuko indar korrelazioa aldatuko balitz ze gertatuko zan. Ez niretzako giza eskubideen kontu bat da, eta hau da nik defendatzen dutena, edo nire postura hori da, gainera tokatzen zaitelako gatazkaren indarkeria jasan duten askotariko biktimekin lanitean, niretzako giza eskubideen kontua da, 34 urtetan 16 pertsona hil dira urrunketaren ondorioz, gatazkan zuzenean parte hartu ez duten 16 pertsona gainera, edo berariaz parte hartu ez dutena, tokatu zaiena parte hartzea, baina parte hartu ez dutenak, eta orain beste talde batzuetatik eta horrela esan izan da Euskal Gizartea ados bazegola edo konsensua bazegola onarte ez, eta hemendikan eta aurrera eskatzen den, zuk aipatu duzu banderola aldatzea, exigitzen du lelo aldatzea ere ez da Euskal Herrira, baizik eta etxera. Horrek gainditzen ditula konsensu edo itun sozial horren adostasun puntuak. Uste esaten jarraitzen ari gerana batzuk behintzat dala legedia errespetatu dadin. Eta legedia errespetatzearen barruan sartzen da urrunketa eta sakabanaketarekin bukatzea, eta hori gertatu da, baina legedia benetan dan bezala edo salbuespenezkoa izango ez balitz, askoz ere 3. gradu gehiago leudeke, zigor metaketa Europan epaitutako zigor metaketa horren
ondorioz hainbat preso kalean leudeke eta bar. Oraindikan salbuespenezko lege hori bukatzeko bidea falta da, eta nik uste horri buruz hitz egiten ari ganean ere giza eskubideez hitz egiten ari gerala azpimarratzea importantea dela, oraindikan ere konsensu zabalak sortu ahal izateko. Eta diskurso punitiboak ere elikatzen segitzeko tentazioa ere badute, hainbat sektorek, bereziki eskuinak, eta hauteskunde inguru marietan berriz ere bat baina gehiago izango da, egunotan hala ikusi dugu, sakabanaketa urruntze, dispersio politika honen amaiera hori kritikarako baliatu dutenak, edota oraindik ere erantzunkizunak badaudela mahai gainean jartzeko aukera probestu duten ordezkari politikoak. Edo nola ere, Maiderrek aipatu duen bezala, alor teknikoari begiratuta soilik ere, salbuespen neurri horiek indarrean segitzen dutela ez da aztu behar, beraz, egia da euskal jendartea baldintzatzeko bere garaian politikoki hartutako erabaki batzuren ondorio izan dela, hamarkada hauetako sufrikario guzti hau, eta nolabait aitortza eta aurrera begirako erreparazio bati tartere eman beharko zaiola, baina audientzia datuei buruz aipamenen bat ere egin duzu, ez da, Narba? Bai, hoxe izan da gure ekarpena gaurkoan, alegia dispersioa edo bintzat, dispersio politika zati bat edo amaitu da mitartean eta presoak Euskal Herriratu dituzten mitartean, gure audientzia ere igo dela. Hortxo utziko dut, bakoita kulertu dezala, nahi duen bezala. Bueno, en fin, neskak, honekin mokaituko dugu, mila esker. Etortzatik, beste ben, mila esker zuei, audientzia onditu duzuen, guzti hoiei ere, noski. Eta bueno, orain amaitu egin behar dugu saioa, beraz, eskerrik asko, gola egiten dut rast, eskoa pasatzia dezala, plazerra dalako zuekin egotea beti, eta zuei agur beste Naiz Mikel Laboa komikia, Unai Iturriagak, Arkaitz Kanok eta Joseba Larratzek egin dute. Hauek hirurak elkarlanean sortu dute Mikel Laboaren novela grafiko hau, eta jatorrizko hizkuntza euskara den arren gaztelaniara ere itzuli dute. Eta horregatik etorri gara gaur, Pepeko egoitzara. Ez, elkar dendara, mesedez. Novela grafiko hau sortu duten 3 egileekin komikiaren inguruan sakontzeko aukera izango dugu gaurkoan. Azkenien marrastiaz gain bebaizuk tekstue aldatu zendula zure marrazki batzukan. Konstientekin zendun edo alan urteatzulako? Testu aldatu duela esaterakoan ez dugu esan nahi. Bunbuloetan agertzen den testua aldatu behar izan dudanikan. Kontua da, gidoi batean, elkarrizketetako testu horretaz gain badaudela gauza asko zehazten direla. Estenatokia zein den zehaztetikan, gidoilari bakoitzak bere estilo dauka, baina batzutan esaten dizute orrialde bakoitzean zenbat bineta agertu behar diren, bineta bakoitzeko planoa gutxi gorara zein den, paisaian zer agertzen den, pertsonaiek egoera zein den, arserre dagoen edo ez, edo pozik, edo gauza guzti horiek zehazten dira gidoian. Hor sartzen dut eskuanik. Eta nolakoa izan da beste marrazkilari handi bategaz, alegia Unai, gazlan eitzie? Normalean, interesgarria da beste komikilari batekin lan egitea, gauza bera gertatu zitzaidan Asisko Ormenetarekin, Basolatik Berri Honik ez komikia egin genuenean. Haiek gidoia egiten dutenean, oso argi daukate zer zenbateraino eskatu dezaketen, edo nik oso ondo ulertzen dut haiek zer daukaten burutan gidoia idazten dutenean, ezta? Ordan, badago horrelako konfiantza bat edo gutxienez ulerterraztasun bat, agian beste arlo batzutan ibiltzen diren idazleekin ez dena hain ohikoa gertatu daitekeela perfectamente, Baina beti dago konplizidade bat dago, badakitze eskatzen diazun, bakitzerrakasun burutan, eta horrela marraztuko dizut, edo berak erbakitzen bateraino eskatu. Mikel Laboaren bestizek plasmatu dozu zela esan zu, eta gainera esan dozu, keinu egin izen dozunien, beti alegin duzarela, abestizerik keinu eitzie. Zelan inspiratu zara, edo prozesuen trikimailuren bat erabili aldozu? Egin izan diaten beste galdera bat izan da, lan egiten duen bitartean entzuten oten dituen Mikel Laboaren kantuak, eta noski, entzun izan ditut Mikel Laboaren kantuak, baten bereziki hasieran, lehendabiziko zirriborroak egiterakoan eta horrela, entzuten dituen bere kantuak. Baina, 2 urte pasa ditut komikia marrazten, eta 2 urte Mikel Laboaren kantak entzuten, tartean beste zeo zer entzun behar nuen. Ez gehiago da, oso nere sentitzen dut Mikel Laboa, nere
edukazio sentimentalaren parte fundamentaletariko bada, eta orduan entzun gabe ere buruan ditut bere abestiak. Eta komiki hau egin baina lehenago, jada nire buruan egin izan ditut bere abestiekin komikiak. Eta ez marrastu nire buruan bere abestiekin komikiak egiten dituen. Orduan izan da aukera bat, hainbeste urtetako inspirazio guzti hori bolkatzeko komiki honetan. Eta Mikel Laboa marrastrako orduen ze aspegi mitiko jarri dotzazuz? Egin ditu trampa pare bat. Ze ikusten bano dituzu Mikelen argazkiak bereziki gaztetan bazuen sudurra puntian. Baina izan zuen gero istripu bat eta sudurra okertu zitzaion eta gelditu zitzaion pixkat kako itxuran. Eta ez dakit zergatik agian izango da Zumetak egin ziolako horrelako retrato minimalista bat, sudurra nahiko kako marraztu zion, daian hori neukalako burutan nik ere erabaki nuen komiki osoan zehar, bai gaztaroan, bai haurtzaroan beti kako sudur hori jartzea. Baina, a ber, jartzen baduzu norbait pixko bat, hola, nahiko papo lodiekin eta txapeloker batekin nahi gabe Mikel Laboaren antza izango du. Beraz, ez zen hain zaila hori. Zailagoa zen, adina ezberdinetan antzematea Mikel bera zela. Txapela jazten du ja lehenengo kontzerturako. Ez da hor, komikian kontatzen dugu nola bere look hori kopiatzen dien Donostiako portuko arrantzalei eta horrela izan omen zen. Eta orduan txapelanera puntu batetik aurrera da. Gehiago da, begi argiak, beti ere lehenengo planetan eta nabaritzen zitzaizkion begi argiak zituela, sudurtxoa eta aurpegiaren forma, pixka bat udare formako aurpegia marrastu diotzea guztian, komiki guztian, eta nik uste horrek ematen zuela klabea, bera zela. Hain izan da, komiki zen idatzi osun esaldirik esanguratzuena zuretzako. Izan liteke konstelazio, izan gabe izar. Baina zure ustez, niz naiz Mikel Laboa hori danak gara apurtzu bet Mikel Laboa, batez bere zuek hirure? Haundi ustea izango litzateke gure aldetik esatea Mikel Laboa hau da. Horregatik joan gara kontrako muturrera bada ez bada. Hau da, ez da Mikel Laboa, baina bada. Eta azkenean Mikel Laboa izateko modurik onena da, Mikel Laboa ez izatea. Baita ere Magriti egiten diogu keinu bat bere kuadro ospetsuan, ez? Hor agertzen da pipa bat eta esaten du, hau ez da pipa bat. Jakina, pipa baten errepresentazioa da, pipa bat izan gabe. Eta gurea ere bada, Mikel Laboaren errepresentazio bat, gurea oso jostaria. Ez zenuten biografio tipiko batein nahi, jada badirelako merkatuen, baina bai ordie bere umore eta espiritua islatzie. Nola landu dozue hori? Bere bizitzako Marisol Bastidaren memorietatik hartu ditugu hainbat pasarte, ez? Beraiek elkar ezagutu zuteneko adibidez nahiko barregarria da, ezagutu zuelako musika eskaparate bati begira zegoela Erbiti musika dendan Donostian, hor ikusi zituen hainbat musika tresna, eta horiei begira zegoela Mikel Laboa Marisol agertzen ikusi zuen. Eta iruditu zitzaigun oso estena polita zela marrazteko, ez? Musika eta Marisol ez bere bizitza barne biltzen zuten unibertso horretan biak elkarrekin. Eta hori bezala hainbat kontu daude Josebak hartu dituenak demagun zinema mututik, slapstick edo gag kontu horiek ere ustiatzen saiatu gara, ez? Laboak berak egiten zuen estena toki gainean antzerkia. Egiten zuen bi mikro zeuzkan batetik bestera ibiltzen zen, txori pauso berezi batzuekin, eta guzti hori nolabait jasotzen saiatu gara, ez? Bere alderdi esan bezala jostaria, eta baita ere zirtolaria, hizkuntzarekin egiten zituen jolas guztiak, bere izaera umoretsu hori. Gidoie sortzen egon zinenien, Mikel Laboan abestizek entzuten zendu esan, inspirateko, edo trikimailu eukidozue inspirateko orduen? Tarteka bai, baina Josebak esango luken bezala, Mikel Laboaz bestekoak ere entzun behar izaten genituen, ze ordua asko ziren, orduan batetik eta bestetik, ez? Bai, musika lanean entzuteak badauka bere arriskua ere, batzuetan musikak asko pixatzen duelako, ez? Bilatu behar da musika bat, ateak irekitzen dizkizuna, gehiegi entretenitu arazi gabe. Zuretzako marrazkilari moduen, zer da lehenengo, testue edo marrazkize? Prozesu honek eta denbora eukitzeak ekarri duena izan da, posible egitea. Testu zati bat, marrazki zati bat, osotasuntxo bat sortu eta hortik, ja, zelan baita esan da, unibersoaren parte bat marraztuta dago eta hori idazteko beste akulu bat da, bai hori da abantaila bat normaiki egoten ez dana hauiko komiki gintzen. Segaitzik pentsezen duen Arkaitzkano eta Joseba Larratzetaz proiektu hau eitzeko? Ba, Joseban
lan batzuk ikusetan euskalako. Harreman pixkat ere bai, azken baten bai Josebak bai Arkaitzek eta guk eta beste hainbat gidoilari eta marrazkilari Xabiroi komiki aldizkarian argitaratu izan ditugu gure lanak eta hortik badatorra harreman bat, eta gero Arkaitza aspaldian nik ezagutzen du halako eta badakidalako. Oso ona dala egiten duen guztian, eta eraberan erraz moldatu halko nintzen persona bat izango zela suposatzen nuelako. Ez da niretzako lehenengo esperientzia da, ez dakit beretzat, komikian, antzerkian egin dut hori Igorrekin, baina lau eskutara idazte historio bat, konfiantza eta errespetu egon behar da horretarako, ez? Eta, ez dakitzen, Arkaitz. Eta segaitzik elkartu zinen lehen aldiz lekitzon, laboaren bizitzan garrantzitsu esalako alegia? Bai, eta gero, familiko batek pixu bat zeukalako. Eta parez pare etorri izan, ez? Bi gauzak, ez? Merketa hon, eta gero, non baiten, azken baten, gure bizitzak alako abiadura ondoaz, eten bat egin behar zen, arratzalde bat ez da nahiko, eta zaken, bagoaz, neguan lekeitiora, inor ongo estanean, eta antxe dau Gardata, eta antxe dau bere umezaroaren historiaren zatitxu bat, ez? Anekdotarik horretan egunetan pasesan zozerna? Anekdotarik ez, baina zera pagenekien, Mikelek esan da baita ere, baina Marisolen liburuan jasotzen da, zelan Gardatan egon ze, legeitio esaten da, Gardata azarratuko, Gardata izpaster da. Ipistarra. Bai, eta nagertzen etxe bat, argazki bat, eta nik ustez banekin zein zen. Eta joan ginen, eta agertu zen gizon bat segidan, eta nik uste dut segidan konturatu zara zeren bila, gen biltzan, ez? Eta orduan esan, ez kada lehenengoak, etortzen garenak, ez? Badakite, tarteka agertuko da baten bat, hau da Mikel hau egon zen etxea, esan ez? Hasiera moduan polita izan. Euskal historian esanguratsua izan dan edo oraindik den emakume baten bizitze novela grafiko baten jarri biherko bazen duen, norena ingozen duen? Behar bada Marisol Bastidarekin hasi gaitezke, ez? Ze hemen ere agertzen da, kapitulo batean agertzen da Marisol, baina askoz gehiagorako ematen duta, esango nuke Josebak marraztuko lukela. Adibidez, polita litzake Lourdes Iriondoren egitea. Komiki honetan saiatu gara pixko bat ez doka mairutaren artean toki garrantzitsu batean jartzen, baina izan ziteken. Aipatu izan dugulako katedrakoekin, eta uste dut adibidez dokumental bat egiten da bizela, baina nik uste dut Lourdes Iriondok mereziko lukela komiki bat. Ze uste dut dela figura bat, eta hemen komiken keinu hori egiten saiatu garaia jaietan hauek asistenean ez dokan, mairu Lourdes izarra askogatik eta denek aitortzen zioten hori ez. Gero bizitzako kontuengatik Lourdes eskutatzen edo itzaltzen joan zen, eta bere bikotea Xavier edo Mikel Laboa edo Benito Lortxundi edo beste maila baten egon dira. Baina 60ko hamarkadaren zati hortan, horko izarra Lourdes zen. Eta adibidez, elitzake txarra izango, edo Maialen Lujanbio. Eta azken galderi, zer deko zuzateko, ni ez naiz Mikel Laboa posible indaden beste egiletaz? Mila gauza denak onak. Iruditzen zaite Unaik baduela bero denok ezagutzen dugun improvisatzeko gaitasunaz araindi oso begirada bisual bat eta hitza ekintza bihurtzeko gaitasun izugarri bat, ez? Haur besoetakoa irakurri dugunok badakigu hori, ez? Eta humorearekin lotuta ere oso harreman berezia bai irudiekin eta bai hitzekin, eta Unaik dena dauka. Eta zer esan Josebari buruz, Josebak ere bere perfekzionismoa aipatuko nuke bereziki. Joseba perfekzionista da ia psikopata izateraino. Bada persona bat esaten duena zirriborro batzuk egin ditut. Eta orduan zuk zirriborroiei begiratzen dizut, esaten duzu gustatuko litzaidak egunen batean horrelako marrazkiak egitea zuk zirriborro deitzen dizun horiek, ez? Bada pertsona bat oso sistematikoa, oso ondo pentsatzen du, ematen duen pauso bakoitza, autu bakoitza, eta alde horretatik gozamena da beti, eta beti dauka ez ustekoren bat maukan gordetan. Alde egotzetik, bi profesional bikain. Eta gero, zelan sorkuntza lanak ez diren bakarrik hotzean egiten, harremanerako bi persona bikain,
Eta orduan hotza eta beroa elkartzen direnean ondo, uste dut horrazten dela makina ondo funtzionatzen, edo behintzat hor dago aukera bat makinak ondo funtzionatzeko, eta uste dut horre funtzionatu duela, batetik bakoitzak bere lanaren ardura. Eta bestetik, elkarrekiko estima eta errespetua, eta uste dut lanerako baldintza hona direla. Pues oso erresa izan dela haiekin lan egitea, eta uste dut hori dela botatzen aldi den laudoriorik handiena, ze edonork esango dizu, bai Unai eta bai Arkaitz, biek direla euskal kulturan figura klabeak oso garrantzitsuak, eta hasten halko nintzen haietaz horrelako marabilak esaten. Baina ez den hain erraxa imaginatzeko edo aurrikusteko da, nola utzi duten alde batera haien egoa komiki hau egiterako orduan. Eta bereziki talde lanetan nik uste hori dela garrantzitsua. Lantaldeko parteideek egin behar dute beti obraren alde. Zer den komikiarentzako ona hori egin, ez hainbeste nik ideia hauek ditut eta nahiko nuke ideia horiek garatu edo nahiko nuke luzitu marrazki hau horrela egiten, ez da komiki hau egin mogo badu egin dezagun eta bestela uz dezagun beste proiektu batetarako edo proiektu personalago batentzako. Eta orduan, ze erresa izan den haiekin lan egitea, ze plazerra, eta nola ez, gidoi bat iristen zitzaren aldiro, nik disfrutatzen nuen, espero dut komikia irakurriko dutenek bezala, zen sorpresa, zen ezustekoa, ze lehenago Arkaitzek esan du, erabaki genuen muester batekin hastea, gezurra putza, berak erabaki zuen eta gelditu gehien Unai eta biok, eta tabla, ez da, txundituta, eta izan zen plazerra jasotzeak gidoi jarabila bat.